Garren kapitulua. Ametxetan. Zur eta lur geratu nintzen Alaitzek pitxi Hungariara eramateko asmoa agertu zidanean. Gaur egungo gaztetxoek begiak irekita egiten duzute amets. Esan nion, Hungariaraino eraman pitxi. Baina nork, noiz eta nola? Guk amona, guk? Kutxa batean sartuta? Erantzun zidan Alaitzek. Berriketan, aritu ginen amona bilobok gure pitxirekin zer egin. Gero biloba zaldi zuriaren tripara lo egitera bidali eta ontziak garbitzera nintzela buruan buelta asko eman izkion ametxezko ideia zoro ari. Ezinezkoa iruditzen zitzaidan pitxi Hungariara eramatea, baina tarteka irribarrea eragiten zidan ideia horrek. Hola. Biok bakarrik Europa zeharkatzen pitxi kutxa batean ezkutatuta abentura bat izango zen. Eta nire gorputz zaharkituak abentura pixka bat nahi zuen. Alaitzi ere ondo etorriko zitzaion. Horrela errazago kenduko zituen burutik bizi zuen egoera eta etxeko une mingotxura. Buruan ideiak irakiten joan nintzen ohera. Hurrengo goizean, Alaitzen gelara joan, eta ikusi nuen ohearen gainean pijamarekin oraindik ordenagailu eramangarri txiki horietako bat eskuan zuela. Zertan ari haiz, Pampoxi? Galdetu nion. Amari esku ordenagailu eskatu nion etxeko lanak egiteko eta egunero posta elektronikoz mezu bat bidaliko niola agindu nion. Orain, mezu bat bidaltzen ari haiz? Hasi nintzaion esaten. Ez, mezua bidali diot lehentxeago. Orain pitxirekin Hungariara joateko nola moldatu garen begiratzen ari naiz. Hungariara joan? Oi, enetxoa, ze uste dun? Hungariara joatea, Donostiara joatea bezala dalala? Ez amona? Baina badakit ez dela gauza bera Donostira ala Hungariara joatea, baina gaur egun internetetikan edozen gauza egin daiteke etxetik mugitu gabe. Begira, hau Interrailako webgunea da. Interrail webgune burua airinduko zaidan hitz horiekin guztiekin laztana. Internet, hasi zitzaidan esplikatzen Alaitz. Gauzak bilatzeko. Bai, maitia, bazekinat, gutxi gora bera, zer den internet. Ez da hori esplikatzen nekatu. Eta webgunea zer den ere ulertzen dinat hortxe. Esadan zer den Interrail, delako kontu hori, eta ire esaldiak ulertzeko moduan izango nun. Izango naun. Begira, hasieratik erakutsiko dizut. Hemen dago gazte aukera. Ederki hasi gaitun, nik txantxetan. Gazte aukerarekin atorrire amonaren gana? Amona, egin zidan herrieta. Hau gauza serioa da. Eta aurpegi serioarekin jarraitu zuen tikitaka, teklei eraginez. Gazte aukera, euskadi.com, esan zuen ahopean, .eus, esan zuen ahopean pantailan idazteari utzi gabe. Gero, mugi Europan. Bidaiatzea. Nola joan? Trenez eta metroz. Interrail. Ozenago, niri begira, Interrail. Tipitapa. Harinekin gauza gehiago idatzi eta webgune laranja koloreko batean sartu zen. Ikusten duzu amona? Interrail. Beta aurrekoen bila joan nintzen eta hie jantzita hasi nintzen irakurtzen. A ber, Interrail.
Europako 30 herrialde baino gehiagotik barrena lehen eta bigarren mailan bidaiatzeko tren txartela da. Bi txartel mota daude. Gehiago irakurtzeko aukerarik eman gabe, aldatu zidan webgunez. Begira, mona. Hemen dator trenez bidaiak egiteko. Ez didan irakurtzen uzten. Hemen iaiz trenez bidaiak egiten dituen ordenagailuko webgunean artean. Amona, ez duzu bada dena irakurri nahiko. Interneten bizkorribili beharra dago, bestela orduak azkar joaten dira ustekabean. Eta zertarako behar ditun orduak, neska? Joaten usteko ez bada? Presaka bizi zarete oraingo gazteok, presaka. Atariko, haizeari baino jaramon gehiago egin gabe, berean jarraitu zuen alaitzek, ordenagailuko tekla guztiak astindu beharrean. Hendaiatik abiatuko gara, ez da? Galdetu zidan. Hemendik Donostiara joan, gero topoan Hendaiara. Nola idazten da Hendaia frantsesez? Hendaye. Hola da? Azkar baino lehen atera zituen Hendaiatik Budapestera joateko treneko ibilbideak. Egin beharreko tren aldaketak. Tarteko geltokien izanak eta gainerako hainbat xehetasun denak ere inprimitzeko prest. Gero inprimituko dut dena, esan zian. Goazen pitxinola dagoen ikustera. Bai, hobe izango dinagu, bai. Eulia. Hobe izango dinagu, bai, esan nion. Ametxetan nahikoa denbora galdu dinaguta. Amona! Horiek ez dira ametxak. Joan egingo gara Budapestera. Eta bere lurraren dira eramango dugu pitxi.